Oso aproposa ikusten dugu hitzaldisa, hau Sos Arrazakeriakin batera antolatzen da, zurrumuruen aurkako sarian, aspaldiratu zen sare bat, hainbat herrizetan ekintzak egiteko, eta Eibarren justo oin Europar hauteskundien bezperetan oso egokisa da hitzaldi bat emango dugu. Europa, migrazioak eta estremismoa. Danok ikusten gauz, telebistan, Sevillaka ari da harrapatzen Europa, gure inguruko herrialdeak, eta guzti horrek ze influentzia dakan elkarbizitzan, migrazioetan eta pertsonengan, eta hortan sarituko gara. Behar egoeran dagoena saiatuko da etortzen. Azken finean ez dator oporretan. Dator, edo bere egoera ekonomikoa edo tal, edo dator, ies egiten, ez dakit gerra badagoelako, edo bere ideologia, edo erlijio, edo joera sexuala dela eta persekuzioa, jasarpena jasaten ari dalako. Orduan, pertsona horiek saiatuko dira, handik ateratzen eta ona heltzen. Ikusi beharko da, batez ere jatorrizko estatuen jarrera. Europako ikuspuntua argia da, ez daitezela ona heldu. Eta zentzu horretan badirudi errastu egingo dirala kanporatzen neurriak. Hau da, Europa oso handia da. Ideologia ugari dago, guztiak adostea. Bai ikusten da biztanlerian ganbe joera gero eta estremoagoak, edo hausnarketarako denbora gutxi, eta bagolako, ez dakit, esaldi lapidarioak eta jarrera estremoek eta oso errezak digana kalatzeko, batzutan kalatzen dute. Zurrumurrutatik heltzen direnak. Hori da, hausnartu barik eta zurrumurrutatik etortzen direnak, eta askotan segitxuan harrapatzen ditugunak, eta horrekin kontu zibili behar da. Argi dago, gizartearen zati batean era horretako diskurtzuek badutela, lortzen dutela helburua. Baina ikusi edo hartu behar gara, alderdi hori dagon gobernutan, ez dituztela hartzen, edo ez behintzat bakarrik atzerritarren kontrako neurriak, baizik eta oroar herritarrontzat. Galarazi dituzte ekitaldi kultural batzuk, ez zaielako edukia egokia iruditzen, memoriari buruzko legeak bertan bera eta bere ordez, orain ez dut izena, hola izen oso konkordia edo horrelako oso izen dotoria, baina badakigu zer digan. Orduan, karo, arriskua ez dela, beti finkatzen dugu, atzerritarren kontra diguaz, bai, baina ojo, geure kontra ere.